Azken urteetan, euskararen erabilera datuek behera egin dute udalerririk euskaldunenetan, eta gaztelaniaren erabilera belaunaldi gazteetan ere zabaldu da, hainbat herritan. Soziolinguistika klusterrak, UEMak eta Euskal Herriko Unibertsitateko DREAM taldeak elkarlanean ikerketa proiektu bat gauzatu dugu. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako 7 eskola komunitate aztertu dira. 5. mailako ikasleekin, eskola horietako zuzendaritzarekin, irakasleekin, gurasoekin eta herriko eragileekin eginda ikerketa. Metodologia kualitatiboa erabiliz, aztertutako herrien diagnostiko zehatza osatu da eta euskararen erabileran eragiten duten 140 faktore identifikatu dira. Gainera, herriek partekatzen dituzten ezaugarriak kontutan hartuta, 3 herri profil bereizten dira. Haurrentzako arnasguneak, udalerri euskaldun tipoak eta udalerri euskaldun erasanak. UE ikerketatik ateratako ondorioek etorkizunera begira gako batzuk seinalatu dituzte. Esku hartzeko egokiak izan daitezken lan ildoak eta identifikatu diren praktika on, indargune eta aukerak. Izan ere, faktore asko maila ezkorrean interpretatu daitezken arren, badaude mantentzen diren edo hobetzen ari diren adierazle soziolinguistikoak.